klasiko handi baten garaia da. Makarroiak atunarekin, antxoarekin eta kaparrondoekin. Hau izango zen, beti mentian jan ditu makarroi horien 2.0 berzio, esan dezagun. Hortarako, makarroiak hemen dauzkagu. Ura irakiten daukator, gatza bakizue makarroiak egosteko beti desente, eta gero, makarroi marka bakoitza ja bere denborak eta jartzen ditu, eta horren arabera, sartu lehenago ero beranduago. Hauek 14 minutu behar dituzte, beraz, ezer baino lehen, gero hori tardatuko bitartean nik hemengo nasketa egiten, hauek, barrura.